Taxi, taxi, oihukatu zuen. Taxiak frenakada bat eman eta aurrera xeago geratu zen. Angie lasterka bertaratu zen, atea zabaldu eta sartzearekin batera 86 Street Cafe Napoli azkar mesedez. Okay. Josebak azken zurrupada eman zion kafeari. Sarrerara begira, zigarro bat piztu zuen, atea zabaltzen zuten aldiro ernatu egiten zen. Saltzaileak atea gurutzatzen zutenean, taldean edo bikoteka edo bakanka, baina inoren bila ez bale biltza bezala sartzen ziren. Atea berriz zabaldu zuten. Joseba Erne. Neska bat sartu zen bakarrik, eta ingurura egin zuen zo. Ura izanen zen, Joseba zuritu eta hurbildu egin zitzaion. Neskak begiratu egin zion. Joseba aurrez-aurre zegoen. Angie galdegin zion. Zer, harridura aurpegia jarri zuen. Excuse me, Angie alzarazu? Ez. Oh, barka nazazu. Beste neska batekin nahaztu zaitut, norbaiten esperoan bainago. Ulertzen dut. Pasabidea utzi zion Josebak. Neskak eskua goratu zuen. Kaixo esan eta mostradorearen ondoan zegoen mutil batengana urreratu zen. Joseba mailara itzuli zen. Erlojuari begiratu zion. Zeita ardiak. Ordua zen. Oraindik minutu batzu zituen porta autoriko geltokira abiatu baino lehen. Azkar, mesedez, erregutu zion Angiek taxilariari. Leiateratik 80 kalearen letrerora ikusi zuen. Ezin dut azkarrago, trafikoa handia da. Semaforoa gorritan jarri zen, ura ere gertatu egin behar. Angiek erlojuari begiratzen zion ia minutu ero. Eta ez zuen horrenik egin nahi. Lasai, keji han egongo da. Itxaronen du. Minutu batzuk berandu heltzea ez da deus. Denpora saltatu egin nahi zuen. Joate hori egintza utza. Baliogabea iruditzen zitzaion eta pelikuletan bezala abiadura handiagoz gastatu nahi zuen. Berde dago, aipatu zion taxilariari. Honek diskonforme aurpegiz martxan jarri zuen autoa. Eskuineko ilaratik gehiago aurreratuko duzu. Andereño, badakit nire ofizioa eta utz nazazu nirean. Aurreko autoak mantso zihoazen beharrez. Josebak zelatan zirauen 7:25 gutxiago. Angie hori ez dator eta segurazki ez da etorriko. Behar bada ezin zuen. Ala dena broma zen, ala hemen bertan dago norbaitekin eta ez du bere burua ezagutzera eman nahi. Bezero guztiak berrikuskatu zituen eta ez zuen inorengan deus nabarmendu. Port autorikorako justuko denpora zeukan. Taxi bat hartu beharko zuen 7:00 heldu nahi bazuen. Zerbitzaria deitu eta kafesnea ordaindu zion.